Nire ustez, bikote harreman baten onbar due osagarri batzuk. Diela, komunikazioa, errespetue, bestea ongi ezautzea eta onartzea berak jartzen dituen mugak. Bestela. Agizu ze, mutilek esan dit aberra dutzen egin. Eta oso guztua nau, asko mati dut, baina ez nago prestitiko eta ez dakit nola hartu behar duen. Ba, nik uste mati behar izo, onartuko dola eta zula saio horregatik ze, badaude guba. Norbait eta zaproletxatzea mozkara dagoenean ez da justua. A ber, ez zaigu gustatzen. Parra itea bestetaz modu txarrek, gezurrek esatea, oiuk itea, berezetz, ni normal hona dutela, eta ez beti oiuk atar dauzek esaten. Ez du sekretik elkarren artean elkarra egitea kontatzen jo. Ba, batzutan ez dauk esaldoik eta eskatzen dit mobile, ba, deitzeko ere amai, o WhatsApp bat jartzeko, eta hanek, pues, utzik egiot. Zer oso jartzen da naiz? Arrazoek emateizkia zolako da. Konfidantza beharrezkoa da. Hau zortea, nire naranja erdia aukitu dut. Betirako izango da? Posten ez, baina nik ez dut naranja erdin beharrik. Ni osoa naiz. Esan dit, kondon gabe nahi nola. A ber, nahi guztitzen zein berekin egia, baina jo, kondon gabe oso peligro osoa dut. Esan diot ez ez, beldurren bat egin. Gaztek zarte dut, bauk ez dut emagoz askotako. Ja, ja, ja. Berarekin moltzen badut zerbait egingo didara esan dit. Ez ez esaten baitea respetatu inet. Eta elkar asko maitatu beharren ongi maitatzen badu elkar? Telefonoz deitzen bari bate, jelosgarri hartzen da. Ez zait gustatzen broma txarra jasotzea. Lastana gustatzen zaizki. Errespetua derrigorrezkoa da. Bikotekide perfektuik ez da. Printze eta printzeseik ez da existitzen. Bero lagunok ezagutzea eskatu dit. Gauzasko proportzatzen dizkit, mendira joatea, parranda ateratzea, zinera joatea. Nire itxure eta jazkera etzaio bate gustatzen, gaur dun beti galdetu erra egon nola nahi don joatea ni zenik nahi dut beraien gustatzean nire. Pos nire bat, saiz. Lagunekin ongi pasatzea kristona da. Ez da gustatzen amenazatua izatea. Maite ditugun pertsonak babestu behar ditugu. Dena bere kabuz aukeratzen du nire iritzia kontsultatu gabe. Zai batera gustatzen berak ni kontrolatzea. Pertsona bat objektu bat bezala tratatzea, serio izea! Batzutan, otena izan nire mutilekin, oten gabere dagoenekin da, asten da esaten gezurrek, hauz batzuk ez ditunak indaola, eta hor dundi gaizki sentitzen ez. Baki ditien dola bera arroa izateko bere launen hartzen dabe dena, baino, nire asko joitzei eta ez dakit dola esan bere. Baitzei, menkin, zei, ja, hasi bali mazaizu gezurrek esaten, hemen ditu mo bat ezan modio gezurro dio eta gezurro dio. Oso guapa egon bat naiz beraren zat. Harremana mozten bat zerbait eginen duela esan dit? Bai, badauket bikotea, baina gehiatzen dutena izlaunekin eta gustatzen zaitena egiten, da oso gauzek egiten nik nahi ditotenak ze, ez zait iruditzen importantena nire mutila dela. Telefonoz deitzen baiatek zelosoa jartzen da? Tu no me jodas, berriz errapatu dio ligatzen zuztu tipo horre, mundu guztiarekin izketan beti. A ber, nire mutilean gana egateko guapa-guapa demarra dut beti. Ez diotela gustatzen esan dit, ba, beste batean egin da. Maitasunari esker dena konpontzen dela, una mierda. Maite ditugu pertsona zaindu behar ditugu. Martibia dut lehenbiziko pertsona nire burua da. Beste norbaitek ni maitetzeko, lehenbizik imatitu gara naiz. Errespetua, derrigorrezkoa da. Thank you.
Gusto za. Pues mira, esan dit die. Era en condona a ver. Ta, esan dit. Esan dit mutile. Pues mira, esan dit mutile. Pero la en condona a ver. Ta. Mierda. Bai. Errespetua de amigos. Atenda gezurre. Jo, vale.